Beasaingo Biokiros Medikuntza Integratibo Zentroa aitzindaria da inguruan ongizatearen aldeko apostuan eta eskaintzan. Yoga klasikoa, ginekologia, prebentzio medikuntza, hipopresiboak. Bertako lantaldeko gidarietako bat Igor Gutierrez da eta gaur berak hartuko gaitu hipopresiboen mundua gerturatzeko. Kaixo! Kaixo, Igor! Egintxo bat! Zer moduz? Ze berri? Bentxe, ondo? Bai, ongi, aizu bida, arlo askotan jakinduna zara, baina batipat hipopresibotan. Zer dira hipopresiboak? Hipopresiboak, bueno, hipopresiboak dia ariketa konkretu batzuk, 80ko hamarkada inguruan sortu zianak, batez ere erditze ondorengo arlo hortan sartzen zen, ezta? Eta bilatzen dutena da zoru pelbikoan rekuperazio bat, edo berreskuratze bat, ondo jartzea bere funtzionamendua. Hortan ezagutzen dira batipat, baina daukate beste aplikazio sakonagoak. Bueno, nik aplikazio horiek ere ezagutu nahiko nituzke gertutik, baina horretarako agian aldatu beharra izango naiz, ez? Bai, noski, ariketa fisikoa nahiko intensoa izan daik, hobeto aldatzen baldin baztea. Bueno, 2 segundu, bere alaga. Perdona lehendabizi ikusi, ze arnasketa, mota eta posibilitate dauzkagun. Ados? Bai. Bien, orduan, jarri zazu. Hemen hobena da sentitzea. Vale. Zentratu zure gorputzean eta sentitu. Horretara, goresena da zuk esku bat jartzea, jarriko duzu sabelaren bekaldean. Eta bain, saiatu, denbora guztian sudurretik hartzen da botatzen arnasa, eta eraman arnasa eskua daukazun lekura. Hartu arnasa eta puztu tripa bekaldean. Goikaldean puztutzea. Normala da, hemen ikusiko duna da, gero bakoitza doke bere patroia, bere arnasteko era, eta hemen zukin behar da, konturatuko zea zein dan zure mugimendu naturala. Eta gero hor sartuko gea lantzera. Bueno, ikusten duzu beran ez ezula gehiagin mugitzen ondo dago. Jarri sabelaren goiko aldean, hartzen duzu arnasa eta baina baritzen duzu mugimendua dagoela. Ondo? Ados. Oin jarriko duzu eskuak bat hemen eta beste hemen, bularraren azpikaldean saietzen gainean, eta oin hartu arnasa eta saiatu eskuak goraka bultzatzen, hemen batez ere. Poliki. Oso, netzen duzu, aurre, hemen mugimendu handia dago, nabaritzen duzu ezta, nik ere ikusi dut. Beraik ere ikusiko dute. Oin jarri eskuak hemen, goran. Eta saiatu, poliki gointzazu, bale? Hartu arnasa eta hemen gora, ona gora, eraman arnasa. Hartu arnasa, poliki. Bai, jarraitu. Eta bota. Hori da. Eta oin jarri alboetan, alboerago, hori da. Eta arnasa hartzerakoan saiatu alboetara irekitzen. Hartu. Eta bota. Beste norabide bat eukiko nuke azkeneko, hemen ez teguna nabarituko guk, zuk bai, izango zen eskuak nire baizuk kendu, eta eraman arnasa bizkarrera. Bizkarraldera. Hartu arnasa eta irudikatu nola zure birikak atzeraka irikitzenean batipat. Eta bota. Oso, ondo, orduan ikusi duguna da arnasketaren norabideak, arnasketa mugimenduaren norabide desberdin. Oso ondo jaione, beira, arnasketa oso ondo kontrolatzen duzu. Beraz, oain jarrituko dugu bakun abdominal hortara iristeko bidean. Eta hortarako landu bertikuna da apneak. Ze arnasi gabe egoten ikasi barra daukagu. Orduan, zentratu zure arnasketan eta jarraitu nire indikazioi. Hartu, 4, 3, 2, 1, mantendu arnasa. Apnea inspiratorio bat. Bota, 4, 3, 2, 1, apnea. Arnasi gabe, eterik gabe. Beste bat ingo dugu, hartu 4, 3, 2, 1, apnea. Bota, 4, 3, 2, 1, apnea. Hau entrenatuko genuke denbora asko gehiagoan, gero jarraituko dugu aurrera, bale? Hartu, 4, 3, 2, 1, eta bain, bota arnasa, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, apnean gelditu,
sartu eskuak saietxetan, eta poliki-poliki tira kanpora. Eta hau da, bakuna abdominal bat lagunduta. Oain, hartu berriro, 4, 3, 2, 1, eta bota. Eta hau, errepikatu genezake, behin da berriro 5-10 minutuz, bakuna abdominal hori ikasteko. Aha. Erresa, hau alda dena. Ez daudena, hau da, hasiera. Zuk oso erraz hartu duzu, baina gauza gehiago daude. Ingo duena dagoen hau, posturan aplikatu. Etzan egin genezake, errexena da ikasteko, nola zu pixkat ondo zoazen, eseri ingo zea favorez. Eseri zaitez. Oso ondo. Eseri ondo, eserita, pelbisa atzeraka bota gabe hori da, oso ondo. Eta bizkarra saiatu zuzen mantentzen. Esageratu gabe, gehiagi esageratu gabe, eta saiatu hemen bizkarrezurra luze mantentzen. Oso importantea da, bizkarrezurra luze mantentzea, ze diafragmak konexio zuzena doka zervikalekin. Bueno, eta honi egituko diozu, postura horri baita, besoen laguntzakin ingo dezu irekiera hori. Jarriko dituzu horrela. Oain arte, ireki dituzu, saietxak, eskuen laguntzakin, oain, beraie bakarrik iriko dituzu, eskuen laguntza gabe. Hemen saiatu, petsua eta bularra eta eskapula horiek irekitzen. Eta lehenagoko berdina, hartu 4, 3, 2, 1, bota, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, beste bat, hartu 4, 3, 2, 1, ustu arnasa, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, egin apnea, eta bain poliki-poliki, jun, zaitxoi, irekitzen. Oso ditu duzu. Primeran, sentitu, nola izan luzatzen. Hartu 4, 3, 2, 1, bota arnasa, eta jetxi. Wow! Bueno, Igor, eskerrik asko zuen etxeko ateak irikitzagatik. Hori bai, zuk ere txorineko ateak irikita dazkezu, nahi duzunean. Eskerrik asko, baina jugo naiz kokotxa baldin badaude. Kokotxak? Diafragma gixatuta.